Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Josu Sanjurjo bertsolaria dugu gurekin platoan. Berak kontatuko digu pixkatxo bat gehiago bertsolaritzari buruz eta gehien bat bere esperientzari buruz mundu honetan. Ongi etorri, Josu? Txalde hon itxaso, zer moduz? Ondo, zu? Haitz ongi, nointxe, udaberriko atxalde honetan. Xaloako platoan? Bai, gustura. Ez da zure eguneroko plana, ez? Baina... Ez, ni kamera aurrin jartzen ez urduri. Bai. Baina, bueno. Gertatzen izue normalean, gehiengoi, urduri zaudetela zienan, baina gero... Bai, azte maldi manez, gero igual, baina guain ez. Bueno, plato honetan erreza da aztea, ez? Kamera atzean ez dago inor, hor dago gure Teresa hor barruan, baina ez dugunez ikusten. Bai, ezaguna du bai, Teresa. Eta nola definitzen zarazu arte eszenikoen mundu honetan, ez? Ze azkenean... Bai. Bueno, lehenengo aldera jain duzu zaila, Vale. Bueno, bertsolari modun definituko nuke, eta gustatuko litzaidak izatea bertze zerbait gehiago, ez bertsolari, eta punto. Bueno, ez da erraza, bertsolari bat izatea, ez? Bueno, txikitatik hasi ginen hor bertso eskolan, ikastolan, eta urtez urte, ohartu gabe hementxe. Bai, urte batzu joan dire. Nongoa zarazu? Ni Lesakarra. Lesakarra. Ni Lesakarra, eta, bueno, han zortez nahiko errotuta dago bertso eskola, eta bertso gintza, eta hortxe hasi ginen klaseko gelako ikastolako lagun batzuk, eta gustura, eta urtez urte hor jarraitu dugu, eta guain arte, guain hemen Iruñan bizi naiz. Bertsoza elkartean egiten dut lan, eskolaz eskola klaseak ematen, eta ezin jobe nire aldetik bintzat, agiz gustura. Eta zer izan zen harrapatu zintuena edo? Niri gustatzen zait bertsoak sortzen duen adrenalina puntu hori. Bale. Ze, ari gainin dantzan, ari baldin mazinen bezaleko sentimendua sortzen du. Eta ongi ateratzen zaizunikan da kriston subidoia, ez? Eta horrek hasieratik engantzatu nindun, eta horrekin jarraitzen dut bai. Ni pila gustatzen zaiten disiplina bada. Osea, erori edo erortze, ez, puntu hori dagoela jakiteak, hori gustoko duzu? Bai, eta erabat improvisatzeko momentu hori ailegatzen denin lasaitzen naiz. Bai, ez dakizulako zetorriko den orduan. Claro. Dena gelditzen da hor. Claro. Zure inertzien esku eta menpe eta jazta. Eta hori nola latzen da, ez? Azkenean, nahiz eta improvisazio baitan imaginatzen dut lanketa bat dagoela atzetik, ez? Bai, lanketa izugarri handia da, ez? Osea, nik ez dut inoiz hartu bertsolaritza espreskin ere biziko lehenengo lerrun mino. Bai urtez urte egon naizela hor, eta barrenatzen duzu mekanismo batzuk, nahi duzuna edo errateko bertxotan, edo behintzat hor oreka hori nahi duzuna eta erraten duzuna arteko oreka hori errimak bilatzen. Eta, bai, kriston, ez dakit, kanpotik ematen du zerbait hor, ez dakit, momentuan pentsatu du, badaude hor mekanismo ugari barneratzen ditugunak, eta gero horiekin jokatzen dugu, ez. Eta bertso eskolan edo eskoletara joaten zarenean, nola erakusten dituzue mekanismo horiek? Egiarran nahiko zaila egin zitzaidan niri hasieran bertso irakasle izatea. Azkenin pentsatu behar duzu, jarri behar zara zerotik hasiko den pertsona baten larrun, eta, nola erakutsiko dut nik orain niri bertsotan nik ere ez badakit. Nola egiten dudan, ez? Bai. Baina, azkenin bilatzen dituzu irudimena kanalizatzeko edo bideratzeko mekanismo batzuk, eta horiekin jokatzen duzu. Nik errango banizuke guantxe zuri oporrak gaia bezala, errango jazu ze, baina erraten badizut oporretara egateko leku bat, erran bat. Canarias. Canarias eta persona bat joateko oporretan. Pertsona bat. Edo pertsona batzuk.
Lagunak. Eta objektu batzuk, Bikinia bikini, pues eta krema. Oaintxe bertan etzenekin ze errango zenun oporra gaia jarrita, eta oain badakizu, bazuzila Kanarietara lagunekin, eta hotxe zaudela hondartzan guztora. Zera dena da, zure buruan irudimena pixkot bideratzeko mekanismo bilatzea. Eta horretan Baina, karo, jarru. horrekin gero ja herrimak sortzearena hori ja da beste Bai, kontu bat, ez? bai, hori da bertze kontu bat. Kanariak hondartzan primera, baina herrimak sortzearena ja. Bai, a ber, lehenengo ni behintzat, ate duten konklusioa dela, jakin behar duzula zer nahi duzun erran. Hori da lehenengo pausua. Bigarrena izango litzateke nola errango dut pentsatzen dudana, eta hirugarrena da zer erraten dut. Zer, hitzetan hemendik honat aldatzen da dena. Claro. Hitzetan ez gehienetan. Orduan, horrekin jokatu behar duzu, eta ari gainean dantzan zoazin. Eta hori dena, bapatean. Segundo batean, ez? Bai, segundo batean, hitz gutxitan. Eta horrekin. Eta zer esan nahi duzun hori? Nola, momentuan agertzen den zerbaita edo zure egunerokotasunean argi duzun zerbaita? Dena da, ze kontestutan zaben, eta ze gaiakin jokatzen duzun. Baina bai, izan behar duzula, ideia bat garbi zuk erran nahi duzun horrekiko, edo zu nola nahi duzun posizionatu munduarekiko, ez? Gero gaia tokatzen zaizunean, jakiteko zen nahi duzun erran. Orduan, zer erran hori, ia beti izango duzu. Gero nola, da bertze problema bat, eta hori dena. Eta gizartearekiko konpromezu hori izan behar du botatzen duzuen mezua edo ez du zertan? Hori da bakotxak duen estiloa. Niri pertsonalkitzai bat ere gustatzen kriston panfletoa botatzea, ze dena errana dago. Gaur egun diskurso guztiak daude super mamituak, mundu guzti badakizki, eta nik behintzait, niri gehiago gustatzen zait gauza txikien inguruan aritzea bertxotan. Egunerokotasunean denok begibistan dituen gauza horien inguruan. Horrek erakusten dialako ni ere bizi naizela ez gizarte honen barrenin, eta saiatzen naiz horriei referentzia egiten. Nik erraten badizut ez dutela dirurik soldata maieran, hilabete amaieran eta prekarioan naizela, hori errateko nahiago dut erran gaur ere ez dut dirurik gasolina botatzeko, edo gaur ere itzali behar izan dut argia etxean, edo gaur ere jarri dut garbigailua goizeko 3:00. Hori aipatuta erizara aipatzen beste guztia. Claro. Orduan hori. Bale, ja estiloaren arabera, baina... Bueno, nik uste denari gustatzen zaigula estilo hori, hau nitzetan ere panfletoak edo diskurtsak potolokeri horiek bota beharra dituzu bai. Harrapatzen zaitulako denborak edo ez zaudelako inspiratua edo... Ni normalki naiz oso inspiratua goten, eta hola. Eta zuretzat zer da zuretzat bertsolaritzak, edo zer ematen dizu zuri bertsolaritzak? Niri bertsolaritzak azteko eman dit lanpostu bat, ez dela gutxi. No. Gero eman dit lagun arte agitz finko bat, sendo bat. Eta batez ere, igual da superpotolo errango duten, eman dit baita ere gauzak ikusteko modu bat. Badakit edozein egoeretan nik improvisatzeko gaitasun hori izango dutela. Estrapolatzen dut bertzelekutera, adibidez, gertatu izan zait joatea aireportu batera. Eta egotea dena gaizki aireportuan, minio badakizula aurrera jarraituko duzula eta zerbait aterako dela. Ordan improvisatzeko gaitasun hori nik uste barneratu dutela eta hori da gehien gustatzen zaitana bertsolaritzak eman dian gauza bietatik. Beraz horrelakoak gertatzen zaizkizu, aireportura llegatu eta guztia gaizki eta horrelakoak, bai? Bai, ez ditut kontatuko, zeba gero lagunak ikusiko dute hau, lagunak jakingo dute anekdota, ja, Bai, denak ez, eta, bai, gertzen dut, hombre, gertzen zaizkidara, bai, pila bat. Adibidez, justo guantxe torri behar nintzen ikan, bota edo gasolina kotxeri eta ez duen txartelik. Eta bota duzu eta gero ezin zenuen pagatu? Ez zinuen pagatu. Ez egin duzu? Improvisatu? Mobiakin ez dakiz ezkenin lortu dut pagatzea eta... Bueno, hori da, mugikorrekin pagatu dezakegu guztia. Bai, eta bixe, minio, ez da, kontatu dut zego. Ja, eta ditu pila bat. Bai, tolako gauzak. Eta, adibidez, karo, bertsolaritza lanpostua, ez? Ze puntutara arte
egin dezakezu lan honetaz? Ni egiten dut lan irakasle bezala. Hori da, bai. Orduan, ni ez naiz bertsolaritzaz bizi, nire sorkuntzaz. Nik uste gaur egun agitzien de gutxi bizi dela bertso gintzaz eta bere sorkuntza propioaz. Nik uste 10 pertsona baino gutxigo, biziko 10 bertsolari baino gutxigo. Orduan hori gaitz komplikatu da, ni gehiago hartzen dut hobi bat bezala, gustatzen zaitena, eta ongi pasatzeko zerbait bezala, ez karga bat bezala, edo presio bat bezala, edo ontatik bizi behar dut, edo ni bintzatez naiz sekula biziko bertxotatik. Orduan... Eta gustatuko litzezuke, posiblea izango balitz? Ez dakit. Edo nahiko pesimista zara zentzu horretan, edo realista? Claro, zu bizi behar baldin baduzu bertxotatikan, horrek ere eskatzen du bertze prestakuntza bat, bertze exigentzia maila bat, bertze murgiltze bat prozesu hortan, eta niretzako bintzat nahiko nekagarria izango litzateke. Ere emango zirkustantzia batzuk ez dizkitenak emango niri bizitza honek. Mino, adibidez, Julio saioa eta adibidez hemen ere sustraiko lina dago, hor daude ez, eta bertze exigentzia maila bat daude. Orduan, behar dire baita ere egokitu exigentzia maila horieta. Eta preste egon, ez, horretarako. Bai, ze batzutan, egia da, badirudiela ez, lanbide honetan, edo, arte eszenikoekin lotuta dagoen zerbaitetan lanean baldin bazaude ez, zure bizitzan guztiz murgildu behar duzula ez, horretan, eta gainontzeko guztia iaia ez alde batera utzi edo... Bai. Eta horretarako preste egon, ez? Bai, nik nik ez dut kontrolatzen euren bizitzan nola izango den, exigentzia maila da brutala, azken finean, bertsolaria gaur egun gainera izan behar da soziologo bat. Behar du izan iritzia gai guztien inguruan, behar da egon posizionatua gai orotan berak nahi duen ertzean, edo orduan eguna joango zaizu hori dena prestatzen. Hori dena lantzen, hori dena fintzen, gero hori da zer erran, gero nola erran, gero zer erriman, nola erran, kriston mundu zabal bat, agitzaiz gogorra dena eta inok ez du nahi ikusten, ez? Eta ez dakizula, gero horrek saririk emango dizuen edo fruiturik emango dituen. Ari zara zure bidea urratzen, baina ere nahiko... Bidearen amaieran jakin gabe zer soldata bat edo diru laguntza bat izango zuen ala ez, ez? Gainera aurreko 2 urtetan pandemiakin, imaginatu zenbat bertso saio erori ziren eta zenbat diru joan zen hor bidetik, ez? Claro. Ez que gainera, bertsolaritzat txapelketak eta saio guzti hauek beti dira zuzenekoak, ez? Hori da pixkat esentzia baita ere, ez? Bai. Adibidez niri, bertso idatzia guain hasi naiz egiten pixka bat, bat-bateko bertso gintzaren aldekoa naiz, bertzen aldekoa ere bai, erabaten gantzatzen nau horrek, ze da bat-bateko gauza bat, unean gertatzen den zerbait. Gero, zuk grabatu dezakezu bertso saio bat, inoiz ez duzu lertuko bertso saio hori han egon bazina bezala, ez? Orduan, niri hori gustatzen zait, eta horrekin agitz realizatu sentitzen naiz hori egiten duteni. Eta nola eragin zintuen orduan COVID-aren egoera guzti hau, ez? Ezkenean izan dira 2 urte zail eta... Bai. Nik ez dutela kantatzen, bertsolari kantatuko duten aina, inondik inora saioko puru dagokionez. Bai, nik ikusten nuen, noiz kantatzen dut, noiz bukatuko daudena, gero ere pasatu zena ingurun dena badu bakoitza bere iritzi propioa, horrek ere eragintzean pila bat. Batez ere, nire irakasle naizen heinean, eskoletan ere aurrak nola zeuden eta horrek guztiak eragintzean pila bat. Eta kasi da zure burua berriz birkokatzea mundu honetan, ez? Lehen nintzen pertsona gazte bat zegona firinfaran hortikan, eta gero horrek nintzen besatzea, ber. Ni guain zer nahi dut, nora noa, dena ez birplanteatzea. Beraz izan zen hor, buelta bantzizun buruak, ez? Bai, erabat. Igual deno egin digu, nik uste? Nik uste baietz, azkenean egoera zaila izan da, ez? Eta bai, azkenean zu ere gontzara 2 arlotan, ez? Bai arte eszenikoetan, horrek eragin handia izan duena, ez? Eta baita ere eskolan, eta aurren kasuan ere eragin handia izan duena, orduan. Bai, adibidez nik guain ikusten dut, guain ja musikuk kendu direla, baina
ikasle haunitzek batez ere nerabeak jarraitzen dute, eta lotxatzen dira euren aurpegiaz. Claro. Iruditzen zaiek entzen dutean biluzten direla. Bai. Eta horrek ere egintzen bezatzea, eta biluztea ere da txarra. Erran nahi dut, ez? Haunitzetan gure gorputzaz lotxatzen gara, eta guain ere gure aurpegiaz, ez? Claro. Da bertze gauza bat ere. Holako mila adibide, eta ez dakit batzutan hartu zu, ze nola dagoen dena. Eta bertzerik gabe. Eta zuk uste arteak egoera hauetan lagundu dezakeela? Horrelako, adibidez, emozioak, bildurrak edo lotxak eta lantzen? Bai, erabat. Karo, guk lantzen duguna klasetan izaten da bapatekotasuna eta irudimena lantzea eta ahozkotasuna, ez? Zuk ja lortzen duzunean bapatekotasun horretan zure emozioak espresatzea modu fin batean, lotxa hori galtzen duzu, ze lortu duzu itea zerbait polita, ez? Eta zerbait polita egiten dugunean, lotxak entzen zaigu edo bentsat arro gaude egin dugunaz. Orduan, bai da modu bat emozioak lantzeko, baita ere nik ere haunitzetan, pixkote igual egunerokotasunen gelditzaenean bete-betea denakin hasten zara idazten eta joaten zaizu zure, barruan duzun hori kanporatzen duzu. Katarsis moduko batean edo, ez? Bai, eta niri bertsoak horretako laguntzen dit, bai. Beraz, baita ere, gure bizarako tresna garrantzitsua izan daiteke. Bai, gero ere bai, gertatzen dena da, txuzadera mikrofono baten entzinin, eta erabat biluzten zadela jendearen aurrean. Eta zure emozioak hor botatzen dituzu, eta uste duzu, ez da bola inor, gero jende gotena pentsatzen igual, boiz zer gertatzen zaigu neri, ez dakit, erabat biluzik zaude, eta ez da kontzertu batean bezala, zaudela gitarrakin bestea ez dakitzea, eta dena da hor ez da dezu mikrofonoa, eta ez duzu ies egiteko biderik ez. Horren ere hori da nahiko gordina batzutan. Ze erabat juzgatua sentitzen zera, ez? Claro, eta gainera bertsolariek zure pertsonari buruz ari zara, ez? Azkenean, igual aktore bat bai pertsonai baten atzean dago, ez? Edo esaten duzuna, ez? Edo musikari bat, bueno, pues horre, gitarra edo, baina, claro, bertsolaria hor bere emozioekin, bere pentsamenduarekin edo... Bai, niri, adibidez, nik kantatzen baut polizia baten paperetik, beti izango da polizia hori, baina nire filtrotik pasatua. Abesten badut, edo pertsona batek abesten badu irakasle baten paperetik, abestuko du irakasle baten paperetik, baina bere filtrotik. Hortan, betik abesten dugu guretik, ez? Modu batean abertzen. Eta bai, emozionalki biluzte hori baita ere, ikosan zaigu pila bat, ez? Gizarte honetan, ez? Bai. Orduan... A ber, nik hor egin osnarketa bat, biluzte nintzen supererrez. Ez da, askotan kantatzen duzu, sentitzen duzuna, eta baina gero guartzen zara jendeak hartzen dula hori. Claro. Eta hori, besterik gabe gero ere guain jaz nahi zain bertze biluzten edo... Claro, zure mugak ere edo zure jartzen dituzu. Bai, saiatzen nahi ez hor kontatzen ere bizi guztia. Claro. Mikrofona aurrean. Eta agenda horrean. Bai. Interesgarria ez, guzti hau, artea gizarte daukan eraginaz, baita ere gure bizipen propioetaz. Eta batzutan, zuretzat zaila alda batzutan ezberdintzea, ze azkenean, bertxotaz ez duzu bertsolari moduan, ez duzu lanbidetzat, baina bai egiten duzula lan eskola batean, eta hori. Eta zaila da batzutan muga jartzea zure bizitza pertsonala eta profesionalen artean. Bai. Zaude hor egun guztian hor bertxokin bueltan. Bueno, ni egia errateko egoten ez denbora honitz bertxoekin bueltan. Ze, adibidez, ni kotxea erabiltzen dut pila bat, eta beti kotxean egoten ez pentsatzen ez dakit edo zer gauza, eta ez dakit balio dit baita ere zenbat momentu txiki ditugu ez duguna deus egiten egunean zehar. Horiek betetzeko balio dit. Baina bai, haietzen dela punto bat, zaitez txapelketan, erabat nazkatuan nengola ni bertxotaz, bakarrik bertxo, eta azkenean ja enparanoiatzen zara irakurtzen egunkaria bestea, ez dakiz nahi duzu enteratu denataz, zara enteratzen, eta alde hortatik nik hartzen dut ez dakit, sortzeko baliabidea bezala, nire buruantzat, eta... Eta listo. Bai. Beraz, txapelketan kunturi ez duzu asko gustoko? A ber, gero bai gustatzen zait, bai gustoko dut, baita ere da zerbait... Presio handi bat edo. Presio handi bat duzuna,
etengabe zure buruan, eta horrekin bizi behar duzuna, zuzade, ezakin nitxapelketan pasatzen zitzaidan, igual nintzela lagunekin, hola, etxalde batin kafe bat hartzen, eta urrengo astean badutela hori, eta guainik ez dutela irakurri ez dakiz edo... etxera. Ba, dolako zora, eta etxera joan, eta lo, eta ez loin, eta ez dut prestatu deuz, eta hauek daudela denak superfuerte, eta inbar du ridikulua. Urrengo egunean abestu eta ongi abestu, eta erran, ongi, urrengo egunean berri daizki, hor, errusiar mendi bat, hor. Niri oro hor gustatzen zait. Txapelketa bere alde honekin. Eta zer egiten duzu tensio hori kudeatzeko, ez? Gora bera horiek kudeatzeko. Zaila izan behar da? Ba, ni ere naiz bastante lasaia, Ikusten zaizu? Eta nahiko relatibizatzen dut dena, minio... Eta azkenin pentsatzen duzu, zertako gomarren hemen burua jaten atetzen bada ongi, eta bertzela Esta, egiten duz hau gustatzen zaizulako eta puntu ez hemen nahi duzulako Wikipedian agertu edo... Hori da, pixkot relatibizatzen dena eta... Pentsatu duzu noiz baita atera baino lehen zertan nahi naiz Bai, gertatu zitzaidan behin 19 urtetan hori atera eta ez nekila ez da non nintzen eta gai jartzaia herrizula gaia eta ez nuen ez da entzun. Bai? Galdu nuen hor, espazio denbora arteko oreka hori eta... Nervioak horrez? Bai, eta ez nuen ez da entzun. Nio guain ja... Horein ja kontrolatzen duzu gehiago asuntoa. Guain ja ez nahizela ingaztia, pues ja... Claro, heldutasun puntu hori ja, ez? Dena horekatua. Eta anekdotarik izan duzu horre, holtza gainean, anekdota interesgarririk? Imaginatzen dut pilo bat, ez? Baina... Bira, ni egia errateko, ni holtza gainean ez bastante empanago erraten. Vale. Eta, goten ez pentsatzen ere gauzatan, eta ez dut kasu gehiagirik beste erraten dutenan inguru. Mina anedota handina kontatu dizuten hori jarri zatela gaia eta enekela ez da... Zer egin zenuen, beste gai bati zorionez tokatu zitzaidan erantzutea. Bale, orduan entzun zen. Eta hasi zen bertzea, eta hortik... Salbatu nuen, ez nuen desastre bat. Bueno, behintzat salbatu zenuen, ez? Ez zenuen korrika egin eta joan. Momentu hori, bai. Hori bizi guziko. Hori nirea, nik ez dutela kantatu ere hor pila bat, hori anedota pertsona dena, edo kuriosona. Eta zein da bertsotan ibiltzea gustatzen zaizu momenturik gehiena edo ez? Azkenean, lagun artean hor afaloste batean edo... Bai, hori... Nire gustatzen zaizkit orokorrin denak, gozatzen dut ofizioka txapelketan, gustatzen zait betere bakarka, gustatzen zait mai inguruan, orokorrin denak gustatzen zaizkit. Eta guain igual bakarka gustatzen zait gehiena. Bakarka hor, emati izulako aukerazuk egiteko zure historio propio bat edo sortzeko... Ezakit hori guain gustatzen zait hori. Eta badago beste munduko lekuren batean horrela pertsonalitzaren antzeko zerbait? Bai, badago, Kuban, Katalunian ere... Baude? Bai. Ez berdintxoak askotan ere musikakin. Bale. Baina, hip-hopa bera ere bai. Bueno, claro, rapa. Bai. Eta niri hip-hop zalean gustatzen zait hip-hopa. Eta aipatu izkizut katalanak eta kubatarra ez dakizkit deus, ez dakit deus horren. Badakizu hor existitzen direla, bueno. Hip-hopa bai gustatzen zait, eta inbidia mateate raperoak, bai. Bai? Bai, ikusten dut eta horretan. Zer, arroioagatik edo? Bai, arroioagatik, bai. Ez dira hain zuzen. Ez da horrain... Ez baute hor bertze rollito bat. Sartu zaitezke hor rapero itxurarekin urrengo... Ez, ja falta zitzadenak, Ja laguna, rango ziaten denatik, ja. Interesgarria izan daiteke, agian horrik ematen zu puntu gehiago txapelketetan, ez? Performantzagatik igual. Segurazki ez, segurazki kendu, bai. Paso, hor nesaka baldin bazaudete hor kuadrilla bat, hor hasi zinetela, igual egin dezakezu talderen bat, edo? Bai, taldea egiten dugu bertze gauza batzutako. Bertze gauza batzutarako. Bai, mina, sakam nire laguna bat, eta super ongi bertxotan gehienek. Denak egon dire bertxo eskolan, eta zalik dire, eta... Bai, bago, jende honitza badaki bertxotan. Bai? Bai, eta bera oartu gabe. Jakin gabe. Bai. Ez da ematen duen bezain zaila, edo. Ez. Ke? Nik ustez ez. Zer, badago, zenbait jende
beti ematen diola garrantzi handia horrelako duende moduko bat izateari, ez? Edo horrelako erreztasun bat, ez? Badirudila, ez dakit, haurtzarotik edo jaiotzetik daukazun zerbait. Hori horrela dela uste duzu edo? Fenomeno bat, dena fenomeno bat izango da beti. Mino, nik uste lana ere lana dela. Noski izan baruzula berezkoa bai komunikatzeko, bai bertxotako, bai berdintzait egiten duzun ofizioa egiteko. Mino lana, eguneroko lana da, niretzako... Da fruituak ematen dituena, ez? Bai, nire ustez bai. Bai. Kendu gabe bertze guzia, Mino, bueno... Eta zu eskoletan ikusten dituzu aurrak errezasunak dituztenak edo... Bai. Batzutan harritua gelditzen naiz. Eta baita ere, haunitzetan gelditzen naiz harritua, akademikoki ez hain abilak diren ikasle horiek, improvisatzerako orduan, nola ez duten ez idatzi barrez, bertze deus egin behar, bakarrik abestu, kriston berso botatzen dituzte eta kriston abilezia erakusten dute haunitzetan. Orduan, alde hortatik ere, uste dut gure disiplina dela interesgarria delako, ez dut eramar dela super inklusiboa, ez minio, bai ematen dela aukera jendiri, ezagit, bertzea alorretan, gaur egun dena gara zenbaki bat, 0-tik 10-era, zuzara 7 bat, 6 bat, 8 bat, 9 bat, eta pixkot horrekin hausten du, eta horrekin... Nik ere antzerki klaseak ematen ditut eskoletan, eta horik ere ikusten dut, ez? Hain argiak ez direnak edo hainbeste, eta gero horrelako arloetan ikusten dute, pues ni hontan onna naiz, edo sentitzen naiz, edo egin dezaketez, eta ikusten zaien nola haien barnean zerbait pizten den, ez? Eta bere buruarekiko, ez dakit, erosoago sentitzen dira, edo balio handiagoa ematen diote, ez? Eta interesgarria da zentzu horretan, ez? Bai, emati duzu aurrei ere baizuk? Bai, antzerki klaseak. Bai. Interesgarria ere bai hori, Bai, nik uste arte eszenikoak zentzu guztietan lantzen dituztela beste arlo batzuk, ez? Esaten duzuna zenbaki bat ez direnak, idaztea ez dela egin behar den gauza bakarra edo, ez? Eta esploratzen dira beste arlo batzuk, ez? Eta horretan interesgarria da. Bai, azkenean, hezkuntza sistema hain zurrun, hain trinko horretatik ateratzen den guztia, ez, nire ustez polita interesgarria behintzat. Aukera bat emateko modukoa. Gero, bai, hendia baita ere, ez du deus jakin nahi bertxetan zaditzen baina, gaur gaude. Eta gure programa ditzen da arte eszenikoak SOS. Bai. Baina, nik nahi dut, SOS hori alde batera utzia halko bagenu, zer jarriko zenukezu? Arte eszenikoak zer? Arte eszenikoak SOS kendu, eta nik jarriko nuke arte eszenikoak gozatu. Gozatu, bale. Gozatu eta askatu, igual jarriko nuke. Askatu? Zeretik askatu? Nahiko prekarioa gara delako, ez? Zentzu hamnitzetan, ez? Orduan, alde hortatik. Eta hori aldatzeko zer egin beharko genuke? Nik uste, kultura kontsumitzeko ohitura hori erabat aldatu. Ni lehenengoa, Ni lehenengoa da, nahiz gustatzen zaitena joatea ikustera ez dakize kontzertu superrona, eman gabe aukera auzoko talde bati. Ni hori dena behar dugu nik uste aldatu, eta aukera eman mundu guztiari. Ez da ez izan nahi elitistak, humila izateak ez du erran nahi nivel baxoagoakoa denik, edo orduan nik uste hori behar dugula aldatu. Edo dena ez da izan behar joatea BBK Life batera, edo joatea zine estrenaldi super glamuroso batera, antzerki batera, eta edo bertso saioekin berdin. Hori uste dut. Eta badago hor beste galdera bat zuretzat, Bai. aurreko gonbidatuak utzi duena, Bai, hor pizarran, hartu dezakezu. Zein abestirekin? Hori da, ze aurreko gonbidatua musikaria da, eta nahi mozu irakurri galdera gure ikuslekoentzat. Bale, ez dakit ikusten den hemendik. Bai. Zein abestirekin zaude obsesionatua oraintxe bertan? Zein abestirekin? Niri pila da gustatzen zait
los chicos de Maicen barrionalistas. Vale, oza, rapa hor, ja... Bai, hori gustatzen zait pila bat. Aipatzen du auzoko bizitza, eta, bueno, da gazteleraz, Erraten du, a veces lo amas y otras lo detestas, ez? Nik ere auzoarekin edo herriarekin zatut hori batzutan maite dut pila bat, bertze batzutan ez. Eta orduan, hori. Horrekin konektatzen duzu eta... Bai, eta hori gustatzen zait pila bat, bai. Musikan ere gehiengoetan entzuten duzu rapa eta... Bai. Ditzut den. Beraz, herrimekin zaude hor une oro, Bai, gustatzen zait. Hitzekin jolastea gustatzen zait, oro har, bai. Eta hitzak ere, segun ze hitz entzuten duzen, ze hitz interesgarria, zekize. Bueno, ez dara obsesionatua, baina, bueno. Baina bai, baduzu hor. Fijazio... Baina zure txanda ez utzi, Bale. zure txanda. Ze borratu behar dut, Hori da. Trapo rosarekin borratu, tiza hartu, eskolan bezala, Zuzia, oituta zaudez, klaseak ematen baldin badituzu, tiza eta pizarran. Bai, moain da, ja dena rotula gaioz eta elektronikoz eta egia da. Eta bain, inbar dut urrengo... Urrengo onbidatu erentzat, bandera bat. Jakin gabe zein den. Ai, ama. Ai, ama, zepresiba. Bai, ez daki... Hortzote improvisatzen. Bai. A ver. Zein da zure hitzik gustokoena? Bale, ostras. Zein da zure hitzik gustokoena? Zen bertzearen Ah, bertzearen zatzen. Ze zaila, ni ez zingo nuke jakin. Pentsatu beharko nuken nahiko txo. Bai, nik ez dakit, ointxe bertan ez dakit, mine, bueno. Ikusi beharko zu urrengoaren elkarrezketa jakiteko. Bai, zein da zure hitzik gustokoena? Ostra, hau da nahiko zaila, Bueno, abisatu aurretik pixko Hori da, pentsatzeko. ez. Hori da, improvisaketaren xarma hori eukitzeko. Ja, ohituta gaude, arte eszenikoetan gaudena, ohituta gaude. Zerbait errango du. Hori da. Bueno, badakit ekarri duzula zertxo bait, ez? Platoa hornitzeko. Ez dakit? Ui, alduzu? Ez, hemen txedat. Bueno, bai, oaintxe bertan Nafarroako bertso eskolekin gabiltza buru belarri, eta ateri berri dugu kamiseta ederrau, logotipo berriarekin eta hori guzia, eta hau ekarri dut. Perfecto. Bai. Bautzi, a ber, non utzi ezakegu. Zuk atondu nahi duzu mazala. Igual da pixota handia, minio, bueno. Igual hemen. Bai. Ui. Horrela. Bai, hola, xe. Hoxe ekarri dut. Primera, Josu. Mila esker etortzeagatik. Zuei gonbidatzeagatik. Eta zorte hon zure proiektu guztietan. Bai. Bai. Beharko du. Ez. Hor, lanean jarraitzen baldin badugu ez, aterako dira frituak, ez? Nik uste bai, nik uste gainera hemen badugula konpromisua kulturakin edo behintzat baloratzen dugula. Eta lanen jarraitzeko motibo pila daitugula. Primeran, horretan jarraituko dugu. Bai. Mila esker. Zuri. Gazte mesedez aditu zazu, ze kontatu nahi dizudan, bizitza hontan entzungo duzu, berdin da ze tesituran. Zu etzara gai ezingo duzu, erotu zara ohituran. Agian horrek jarriko zaitu, txikitasunaren mugan. Nire bertxotan ibili oi naiz, nire barrenean dudan, baina prozesuaz disfrutatzen dut, eroriarren helmugan. Beraz sekula baldin bazaude,
ametxen baten liluran, inork egiten ez duenean, nik sinetxiko dut